herri erakunde, gizarte eragile, eta herritar guztiak deitu nahi zaituztet daramagun bidea urratzen jarraitzera. Adostasunean oinarrituta, euskararen bizi indarra auspotzen jarraitzera. Gure ondoko belaunaldiari elebitasun bat beteagoa ustera, Euskal Herria, Euskara herria egitera. Mugi gaitezen euskara indar berritzeko egin dezakegun gauzarik eraginkorrena eginez. Erabili, han eta hemen, erabili untaz eta hartaz jarduteko. Euskara bizikidetzarako hizkuntza bizia izan dadin. Azken batean, Euskal Herritarrok eta bereziki Euskal hiztunok baigara euskararen bizigai bakarra. Eus gara.